Herri agintari eta ordezkariok, Konfekopek presidente Andrea, ordezkari guztiok eta kideok, jaun Andreok egunon, eta eskerrik asko benetan zuen gonbidapenagatik aurko jardunaldi honen, asamblea honen, itxierako ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Zer esan sakona dauka gurea bezalako herri batek, herri txiki batek, hainbeste kooperatiba izateko, bizitzeko eta lankidetza egiteko modu baten isla da. Euskadin kooperatiben kultura sustraituta dago eta gure eredua erreferentzia bat da mundu zabalean. Eredu honek horrekin batera munduaren beharrekin, Nazio Batuen 2030 agendarekin dugun konpromisoa agertzen du. Argi dago Konfekop etorkizuneko erronkei begira egon dela eta jarraitzen duela. Bide honetan Agustin Mendiola, 3 hamarkadatan Konfekopen zuzendaria eta arima izandakoari egindako omenaldiarekin bat egiten dut. Zorionak eta eskerrik asko, Agustin. Baina balio eta espiritu humano aipatu egin da, giza espiritua eta kooperatiboak ordezkatzen dituen pertsona da, Agustin. Egoera zail honetan aurrera egiten lagunduko diguten balioak erakusten dizkiguna. Balio horiek, zugan ikusita, Agustin. Gizarte solidario, justu eta inklusibo baten bidean, gure jokabideen oinarri izan behar ditugun balioak. Beraz, berriz ere, Jaurlaritzaren izenean zorionak eta eskerrik asko. Euskadiko ekonomia eta gizarte ehunaren etorkizuna modu jasangarriago baten aurreikuspenarekin bideratu behar dugu. Ardura ekologiko handiago batekin, inguru natural zein sozialerako ardura sakonago batekin. Guzti honen oinarria eta erdigunea pertsona da. Hau da, giza faktorea. Egia esan, faktore horrek ondo islatzen du kooperatibismoak Euskadin izan duen ibilbidea eta eragina. Kooperatibak pertsona eta bere ingurua jartzen ditu beti erdigunean. Zentzu honetan, guretzat aktibo bat da milaka kooperatibek garapen iraunkorraren helburuekin duten konpromisoa. Mundu garapen jasangarriago batekin duten konpromisoa. Horrela, lotzen da eredu kooperatiboa 2030 agenda globalarekin, tokiko auzolana mundu mailako lankidetza bihurtuz. Horrekin garatzen da gure jarduna, giza balioetan oinarritu behar den jarduna, auzolana, guretik mundura zabalduz. Helburua berdina da, balore kooperatiboetan oinarritutako hazkunde ekonomiko jasangarria sustatzea eta honekin kalitatezko enplegu iraunkorra sortzen laguntzea. Hazkunde ekonomikoa ez baita nahikoa gizakiaren erabateko garapenarekin lotua ez badoa. Vivimos una situación sanitaria, económica y social muy comprometida. Por eso las instituciones y el tejido económico y social de Euskadi estamos enfocando el futuro con previsión y espíritu de colaboración. La pasada semana presentamos el programa Berpiztu para la reactivación económica y el empleo 2024, así como las directrices económico-presupuestarias para 2021. Esta semana hemos aprobado el programa de gobierno 2020-2024. Previsión y colaboración siempre con la persona en el centro de nuestra actividad pública. En este sentido es un activo contar con el compromiso de Konfekop y todas las cooperativas asociadas. Los valores que representáis son la garantía de nuestro futuro como sociedad, porque el crecimiento económico debe ir acompañado de un desarrollo integral de la persona. Compartimos un mismo objetivo,
contribuir al crecimiento económico sostenible y al empleo de calidad. Compromiso, valores y objetivos compartidos que representan el modelo social que funciona. Ahora, en el escenario creado por el coronavirus, este modelo representa una garantía. Se decía en el vídeo, lo decía Aita Arizmendiarrieta, el signo de la vitalidad no es durar, sino renacer y adaptarse. Y las oportunidades existen para quien se decide por las mismas. Este es nuestro norte: vitalidad, capacidad de adaptación y decisión. Giza garapena eta hazkunde jasangarria dira kooperatiben xedea, eta defendatzen duzuen eredua balioagarria da etorkizuneko erronkei erantzun egokiak emateko. Digitalizazioa, berrikuntza, nazioartekotzea eta iraunkortasuna kooperatiben ikuspegiaren parte dira, eta bat gatoz, hauek etorkizuneko ikuspegiaren gakoak ere badira. Horixe da ereduak eta kooperatiba praxiak esango nuke, bizi garen unean eskaintzen duten giza eta gizarte balioa. Elkarrekin partekatzen dugun etorkizuneko ikuspegiaren gakoak dira, Euskadi Basque Country estrategiaren ikuspegiarenak alegia. Eredu hau akulu bat da, halaber, enpresa inklusibo parte hartzailearen eredu berria bultzatzeko. Adostasun zabala dugu helburu hauek lortzeko, kudeaketako partaidetza sistema berrietan sakontzea, eragileek erabakiak hartzean eta emaitzetan parte har dezaten bultzatzea, eta langileak enpresaren jabetzan sar daitezen erraztea. Gure herriko lan kulturan oso errotuta dagoen eredu bat zabaltzeko aukera da honako hau. Iaz onartu genuen Euskal Kooperatiben legea honen adibide da. Gure konpromisoa berresten dugu gaur lege honekin eta bere garapenarekin. Digitalización, innovación, internacionalización y sostenibilidad forman parte de la visión del mundo cooperativo. Junto a ello, y como base para su aplicación, la filosofía y la práctica del modelo inclusivo y participativo de empresa que representáis. Son las claves en la visión a futuro que compartimos, nuestra visión estratégica de Euskadi Basque Country. Conforman el valor social que ofrece el modelo y la praxis cooperativa al momento que vivimos. Hace un año aprobamos la Ley Vasca de Cooperativas. Compartimos ahora el reto y la oportunidad de fortalecer y extender un modelo muy arraigado en la cultura de trabajo de nuestro país. Eskerrik asko Konfekop eta kooperatiba guztiei bide honetan egiten ari zareten ahaleginagatik. Ziur naiz zuen ereduak erronkak aukera bihurtzen lagunduko digula. Gaurko honetan zorionak guztioi, Agustini emandako zorionak eta eskerrekin batera, eskerrik asko guztioi.